Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Erreka onak, arrain ona. Peru eta Xarif, oraingoan institutuko lagunekin batera, Artxandako mendi inguruak ezagutzera joan dira. Hara heltzeko, Bilboko funikularra hartu dute, eta bertan daudela oso elkarrizketa interesgarria izan dute. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Xarif, ikusi duzu? Delmo da? Gu baino sarragoa zen. Gu orduan 6. mailan ari ginen, eta bera DBH3 amaitzen. Bai, egia da. Hor aurrean dago jesarrita. Bera da. Guztiz aldatuta dago. Irribarretsu, itxura ezin hobea, pertsona segurua ematen du. Gogoan dut, orduan guztiz galduta zegoela. Zeharo argalduta. Triste. Beti burumakur bakar-bakarrik. Azkenean alde egin zuen. Hemendik kanpora joan zen nonbaitera, beste herrialderen batera okerrez banago. Gerora jakin genuen nolako tratua jaso izan zuen ikaskide batzuen aldetik. Zer den ezin ikusia, ez da? Ezin ikusia ikus ezina da beti. Zergaitik diozu hori? Ba, antza ikasle bikaina izen Telmo. Lagunen lagun onutza. Eta batzuek hori ez zuten ondo ikusten edo, eta baten batek ez zuen ura baino gutxiago izan nahi. Eta gauzak apurtzen eta materiala eta lapurtzen hasi zitzaizkion. Eta egoera hori salatzen, zuzendaritzara joan zenean, baztertu egin zuten. Gelako besteek ere ez zuten ezer egin, ondorioen beldurrez edo. Nolakoak garen, ez da? Besteentzat eredu ona dena, eta balio onak dituena, baztertu eta zigortu. Ba, ez dakitzut esaten orain zer ikasten dabilen, baina liburuak eta idazten omen ditu, bere bizipenak oinarri hartuta. Eta eskoletan eta hitzaldiak ematen omen ditu bullyingaren kontrako kanpainetan. Gainera, entzunda daukat beste herri horretako institutuan oso ikaskide onak izan zituela, eta asko lagundu ziotela. Irakasleek ere izugarri motibatu zuten. Ze ondo, asko posten naiz. Harrigarria da putzuan ia itota egonda nola egin duen gora eta aurrera. Orain ere, eredu ona izaten jarraitzen du. Horrelakoetan, gurean, askotan entzun izan dut esaera hau. Erreka onak, arrain ona. Bai, hala da. Bueno, joango gara Telmo agurtzera. Postu egingo da. Behar bada garai hartan joan beharko genuen, baina orduan geu ere txoriburu utzak inen. Xarifek zera esan du. Guztiz aldatuta dago. Irribarretsu, itxura ezin hobea, pertsona segurua ematen du. Txua atzizkia ugaritasuna adierazteko erabiltzen da askotan. Adibidez, aspaldia lanera gogotsu etortzen zara. Nien aizu bezain indartsua. Ondoren, peruri hause entzun diogu. Gogoan dut, orduan guztiz galduta zegoela. Zeharo argalduta. Triste. Beti burumakur bakar-bakarrik. Noiz erabiliko dugu marratxoa hitz elkarketan? Ba esaterako, errepikapenetan lehen osagaiak kasu markarik ez daukanean. Txiki-txikia, bete-betean, gaur-gaurkoz. Adibidez, atera dituzte behin-behineko notak. Irakasleari adi-adi entzunion dena. Xarifek hau ere erabili du. Ba, antza ikasle bikaina izen Telmo. Lagunen lagun onutza. Huts izen ondoa, zenbaitetan, beste izen ondo batekin erabiltzen da indarra emateko. Oso, guztiz, edo izugarri graduatzaileen antzeko balioa du. Adibidez, horri ez esan, alfer hutsa da eta. Gezurti hutsak dira, beraiek daukate gure dirua. Bukatzeko Peruk beste hau ere esan du. Horrelakoetan, gurean, askotan entzun izan dut esaera hau. Erreka onak, arrain ona. Sarri, noren kasumarkaren atzean dagoen etxe egitza isilpean uzten da.
Gurean, iratxerenean, amonarenean. Adibidez, zergaitik esatoz gurera lo egitera? Amarenera joaten da baskaltzen. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.